Pero hemen dagoz, guk hemen egin dugu zen gurea bai, guztua da. Larramen deitza egiten ez. Egin ikutu guztua. Baina batzuko zuitzen gabeak dira. Kartografia da, hori izango dut. Ikusten da, alemanak izan. Egin behar handira. Liburuak asko erabiltzen ditu. Eta orduan, momentu honetan zer daukago asmoak dira, egoitza barriak ditu. Bueno, eta nahi da, baina liburu ederra dago, Berrogei urte bete ditu aurten Lavairu Fundazioak legez erakunde zanetik, baina urregorrizko esteguak behur ditugu euskararen alde eta euskal kulturaren alde ekimen eratuak, ondota jutuak abian ipinten hasi ginenetik. Autormena eta eskarrona ari eraso nahi dutzadaz gaur, geure artean daukagun ezkero, Ander Mantroga jaunari, berau izan zabako lagun eta lankide egoki ezinguraturik Lavairuren lan hildo nagusiok abian ipini zituena eta oraintzura arte artestu dituena. Lavairu Fundazioak eta aurretikoak tinko eutsi deutze Euskal Herriaren sartalde honetan arbasoengandik jaso ditugun hizkuntza, jakintza eta ondare materiala eta ez-materiala batzen, iagoten, ikertzen eta gizarteratzen. Zuek gure artera etorri izana, baliatu nahi izan dugu, geure hizkuntza eta kultura edukiak Euskal Herriaren modernitatean eta berrikuntza prozesuan baztertu ezinezko osagarri direla gogora ekartzeko. Eskerrik asko, bihotzez ondo etorri. Gogoan dut, irakasle eskolako ikasle nintzala, eraikin honetako ikasleletan landu nebala euskerea. Hemen alfabetatu nintzan, Lavairuk eskaintzen ebazan udako ikastaro, trinkoetan. Nire modura, milaka eta milaka lagun izan ziren, Lavairuk eskaintzen ebazan ikastaroetan euskerea zeben lotura indartu ebenak. Helduen alfabetatzean dana egiteko egoan urte aretan. Oso garrantzitsua eta eskuzabala izan zen Lavairuk egin eban ekarpena. Euskeraren berrindartze, biziraupen eta transmisioaren erronkan asko izan dira pisua eta ereina izan daben gizarte eragaileak. Zalantza barik, Lavairu ikastegide izan da puntakoetako bat. Eskerrik asko beraz. Etnografiaren arloan, egin dozuen ekarpena be bikaina izan da. Aipagarria da, Jose Miguel Barandiaranen gidaritzapean, Bizkaian sortutako etniker taldeek Lavairuren eskutik izan daben jarduna. Kultura ikusteko eta munduan egoteko modu bat da Euskal Herriko Atlas etnografikoa. Ezin ahaztu, gaur hartzen gaituen Euskal Biblioteka hau. Hemen dago Lavairuren funtsa eta oinarria. Etorkizuneko bide honetan, Lavairu bide lagun behar dugu eta izan gura dugu. Auzolanean, lankide eta bide lagun.
Labairu Fundazioak badauka 50 baino ibilbide luzeagoa, aitortzekoa, euskal izanean bide lagun eta eragile izanik. Horretan oinarriturik, nire esker ona adieraziz, epe luzera begiratzen dakizuen zuen guztion kide eta lankide izan gaitezan, gure herriaren biziraupenarako. Gracias.